Korrika. Kaixo guztioi eta ongi etorri Gakoak saiora. Gaurkoan batez ere espetxe eskumenari buruz jardungo dugu, datorren urriaren batean hartuko du Jaurlaritzak bere gain eskumen horren ardura eta hainbat erpin dituen gaia da, eta hori heltzen saiatuko gara beste hainbat gairen artean. Lehenik eta behin horri heltzeko Josu Simal Martin elako kidea izango dugu. Lan munduan horrek izango duen eraginari buruz hitz egiteko, sindikatuak salatu baitu, lortu den akordioak ez duela posible egiten, hasiera batean Jaurlaritzatik esaten zen espetxe eredu hori. Ondoren Agus Hernanekin hitz egingo dugu, Foro Sozialeko kidea, honek aldaketa honek, eskumenen esku aldaketa honek izan ditzakeen ondorioei buruz. Beste hainbat gai ere jorratuko ditugu, Tubacexeko akordio edo ondoren langileen ordezkariek oraindik ziurtzat ez jotzeko esan duten aurre akordio horri ere helduko diogu, eta gurekin izango ditugu hemen platoan Jon Ansa eta baita Eneko Ander Romero ere solaskide gisa. Gai hauek eta gehiago landuko ditugu gaurko Gakoak saioan. Eta oraintxe aipatu dizuegun moduan, lehenik eta behin Josu Simal Martinekin hitz egingo dugu, elako kidea da bera, eta espetxe eskumenaren gaiari buruz jardungo dugu. Josu, eskerrik asko gurekin egoteagatik. Eta eskerrik asko zuei edo aukera hau emateagatik, jakina. Lehentxe aipatu dudan moduan urriaren batean hartuko du Jaurlaritzak bere gain, espetxe eskumenaren gaineko ardura hori, kezka agertu zenuten hasiera batean horrek lan baldintzetan izan dezakeen eragina zela eta? Bai hori ze, gu pentsetan dugu hemen gauza asko dauzela, bai, euen artean eta batez ere definitu barik dagoena indino da zein izango dan espetxe eredua hemetik aurrera. Guk pentsetan dugu hori oso importantea dela. Bai, preso dauzen pertsonentzako, baita ere langileentzako, ze ez dakigu zen olako ibilbidea izango dagoen eskuduntza horrek, eta ezinbestekoa da hori lehenengo eta behin finkatzea, jakiteko benetan zeintzuk izango diren lan baldintzak, zein izango den euren ibilbide profesionala, zein izango den azken finean eskuduntza horrek izango dagoen egitura. Salatu duzu zentzu horretan, Jaurlaritzak UGT-rekin bakarrik sinatu duela akordioa eta horrek gutxiengo bat bakarrik ordezkatzen duela? Bai, gaur egun zera gauzen moduan, ze azken finean mai hau dago zera alor orokorreko alorrean, bai. UGT-ek suposatzen dau zera ordezkaritzaren 15%. Bai. Beraz, hor dago argi eta garbi, edo pentsetan dugu, eta argi dago azken finean, hau izan dela gutxiengo batekin egindako akordio bat. Eta, suposatzen dugu, hemen egon garela beste bi sindikatu, geuk ela baita ere Komisiones Obreras, eta ez geuk eta ez Komisionesek ez dugu sinatu akordio hau. Lehentxe gauzak ere aipatu duzu, garrantzitsua dela espetxe ereduaren gaia, salatu duzue, lortutako akordio honek hasiera batean behintzat ez duela uzten, Jaurlaritzak aipatu duen gizatiarragoa eta modernoagoa izango den espetxe eredu hori garatzen. Azaldu guzu pixkat zergatik diozuen hori? Batez ere hori esaten dugu, ze behin baino gehiagotan eskatu egin diogu zein izan den eta galdetu egin diogu zein den Eusko Jaurlaritzaren eredua. Bai, pentsatzen dugulako gaur egun izan behar dugulako beste sistema desberdin bat, eta ez gaur egun estatuan dagoena. Beraz, guk esaten duguna, eta betidanik esan duguna, da espetxe sistema espainol hori ez dugula importatu behar, baizik eta beste bat eratu behar dela hemen Euskal Autonomia Erkidegoan. Eskuduntza hau oso importantea da gure autogoako gobernurako eta horrexegatik pentsetan dugu hori. Eta depende zen nolako eredua dagoen,
hor gelditzen dira bebai langileen lan baldintzak, eta erabat baldintzatzen dau ereduak lan baldintzak. Eta zentzu horretan, zer eduki beharko luke, zuek orain diozu ezinezkoa dela eredu hori, ze aldatu beharko litzateke eredu hori posible izateko? Posible izateko gu pentsatzen dugu lehengo eta behin hori definitzea, guretzako oso importantea da bebai ze nolako gartzelak egongo diren espetxeak. Espetxearen egitura ere, egitura arkitektonikoak ere baldintzatzen dauzen nolako baldintzak egongo diren barnean. Eskatu egin dugu gauza asko, batez zen nolako soldate izango duten, ze gaur egun ez dakigu zein izango den. Beste asunto bat eta oso importantea dana da zelan sartuko dira langileak sistema horretara. Ez da opetaz berba egin da bai horako lanpoltzetaz, baina guk ez dugu pentsetan hori normala dela, ze azken finean hor lan egiteko behar da formakuntza berezi bat. Nork emango dau formakuntza hori, Eusko Jaurlaritzak emango dau, horretaz ere ez da berbarik egin. Guk pentsetan dugu gaur egun dagoen hori ez digula erakusten zein izango den eredua etorkizunean, baina ez da etorkizun hurbilean ere. Bide horretatik gainera, salatu duzue, akordio honek edo, bide irekitzen diola espetxe sistemaren privatizazio posible bat ere, atea ireki baino agian ez diola atea ixten horri, hobe esan da. Atea ixten ez, gu pentsetan dugu zabaldu dizaiokela, eta gu horren kontra gauz. Beti da nik pentsatu egin dugu eta beti esan dugu azken finean penak publikoak direla eta langile publikoek eroan behar dabe hori zera aurrera, bai. Eta hirugarren sektorea gure ustez ez luke honetan egon behar, baina administrazioaren beste alor batzuetan, ezin da beste administrazio paralerro bat sortu eta sistema honekin ez dakigu, baina susmatzen dugu, ate hori irekitzen dela. Akordio bat dagoeneko egina dago, kanpoan geratu zarete baizuek bai komisionez aurrera zeru, jete bakarrik dago barruan. Ikusten duzu hemen aldaketarako bideren bat, moduren bat, edo zuek uste honek aurrera jarraituko duela besterik gabe? Bai, argi eta garbi esan behar dugu azken finean daukagun akordio hori, nolabait da azken finean jarraitzea gaur egun dauzen lan baldintzak. Lan baldintza horiek aldatu beharko lituzketela. Bai, horrezegatik esan dugu hori. Baina bebai esan behar dugu akordio hau behin-behinekoa dela. Hemetik aurrera beste akordio bat, ez behin betiko zera lan baldintzak izango dienak, baina bai hori guztia diskutitu behar izango ditugula eta erabaki behar izango dugula. Eta guk erabaki horietan parte hartu nahi dugu eta parte hartzeko prez gauz eta lan egiteko prez gauz. Ederki bai, Josu Simal, eratik eskerrik asko, gaur gurean izateagatik, gai honi buruz argi pixka gehiago jartzen laguntzagatik, hurren artean. Bueno, eskerrik asko zuei, agur. Ederki, eta orain jarraian aurrera egingo dugu eta elkarrizketari egingo diogu orain tartea. Agus Hernan izango dugu gurekin, Foro Sozialeko kidea. Esan bezala Agus Hernan, Foro Sozialeko kidearekin, hitz egingo dugu jarraian, pantailaren bestaldean behar luke dagoeneko, arratsaldeon Agus. Agus, badirudi ez nauela entzuten, Agus, badirudi beraz arazo teknikoren bat izaten ari garela, eta ez nauela ni entzuten, nik ere ez baitut, bera entzuten teknikako lankideek egoera konpontzen duten artean, errepasatuko dugu. Agus, orain entzuten duzu? Bai, orain bai, eskerrik asko. Ederki, badirudi konpondu dugula hori. Aipatzen ari ginen, espetxe politikaren transferentzia urriaren batean hartuko du bere gain Eusko Jaurlaritzak. Horrek aldaketak eragin beharko lituzke, espero izateko da bentsat, horrek aldaketak eragin beharko lituzkela. Esperantza zuek baduzue horretan? Bai, esperantza noski, eta guk itxun ditugun orain arte Eusko Jaurlaritzatik planteatutakoa begionez ikusten dugu,
kokatzen dute presoaren beharrak bergizartearetzearen prozesuan, eta ez orain bezala politika excepcional baten inguruan. Zentzu horretan, uste dugu transferentzia urraz kualitatibo interesgarri bada, baina oso garrantzitsua da hurrengo hilabetetan adostea nola izan behar den bergizartearetzearen prozesua. Ze ingredienteak izan behar ditu, bai gobernuaren Eusko Jaurlaritzaren aldetik, bai espainol gobernuaren aldetik, eta baita ere presoen aldetik. Badirudi Jaurlaritzaren asmoa, hasiera baten behintzat hortik jotzea dela, Jaime Tapiak Jaurlaritzaren espetxe erakunderatarako aholkulariak adierazi du hitzez hitz irakurriko dut gainera, etako presoek normaltasunez bete behar dituztela euren zigorrak are gehiago eta dagoeneko desagertu denean. Beraz, badirudi asmoa zentzu horretan Jaurlaritzak baduela. Bai, eta hori da Euskal Gizarteak, Euskal Herriko alderdi politikoak eta Euskal instituzioak eskatzen dutena. Politika arrunt bat aplikatzea, gaur egun EPPKak osatzen duten presoi. Hala ere, argi da oraindik bere garaiko excepzionalitatearen politika martxan dagoela. Oraindik preso gehienak Euskal Herriko kartzel periferikoetan dauden bere kondena kumplitzen, oraindik ez dago politika arrunt bat graduen evoluzioa dela eta badira beste elementu batzuk oraindik ez dira normaltasunez aplikatzen. Gaur egun, jada 60 eta piko euskal preso daude Euskal Herriko kartzeletan, eta zentzu horretan espero dugu ostiraletik aurrera politika arrunt bat martxan jartzea, eta hori da gaur egungo kontestu politikoa, aieteren 10 urte pasa ondoren gizarteak eskatzen duena, eta egorea, zentzuzko planteamendu eskatzen duena, ez? Hain justu hori beste 9 gehituko zaizkie, laster, gaur jakin dugu, espetxe erakundeak, Espainia mailakoak gaur iragarri baitu, beste 9 euskal preso Euskal Herriratuko dituztela. Bai, hor frogatzen da guia da uztailean uste dut, hor gaudeia laugarren mugimendua, zentzu horretan, ekainarako adierazi genuen bezala, urtarrien adierazi genuen bezala, bukatu izan zen lehenengo fasea, esan nahi dut Andaluzia, Levante eta Galizia espetxetan ziren presoak hurbilketa bat egitea, oraindik ez Euskal Herrian, eta geroztik uztailetik aurrera bigarren fasean bete-betean gaude, arlo negatiboak daude, baina arlo positiboa da, Espainol gobernuak orain ja laugarren mugimendu egin du. Azkena izan zen abuztuaren bukaeran, irailaren bukaeran izaten ari da, espero dugu ez izatea erritmo hilabetean behin, baizik eta erritmo azkarrago bat izatea, eta zentzuzko epe batean euskal preso guztiak Euskal Herriko kartzeletan egotea. Aipatu duzu modu positiboan baloratzen duzuela hori bai, baina aldi berean alde edo arlo negatiboak ere badaudela. Orain espetxe eskumena eskualdatuta, ez dakit, espero litekeen Madril aldetik, batez ere uneotan Madrilgo gobernuan oposizioan dauden alderdien aldetik eta horren aurkako alako kanpaina bat edo, eta aldi berean horrek zepuntuta gainoko eragina izan dezakeen. Nik uste dute, bete-betean gaude bigarren fasean, ez dugu esan denborarik, ez da arnasa hartzeko esan dezakegun. Elemento negatiboena nik uste dut dela uztailean 13an aurkeztu genuen gure behatokiaren informea, batez ere Audientzia Nazionalean dauden jarreren mobilistak. Lehenengo salan, fiskalian eta zentzu batean oraindik zaintza epaiketan, ez? Hori da lehenengo elementua, geroztik azken bilabetetan, abuztuan beti dago oporren hilabete, bakantzen hilabete bat, baina uztailak 13an konstatatu genuena, gero eta gehiago konstatatzen da. Arazoak daude, graduen evoluzioan, permisoen aplikazioan, adibideak dira, hemengo Euskal Herriko kartzeletan zaintza batzordeak aho batez aldeko informeak egitea preso hien tipologiako norbaiti, permisoetara atera, eta gero errekurtso egin, eta lehenengo Madrilgo Audientzia Nazionaleko lehenengo sala ezetza esatea. Gero aipatzen zenun, zenbait lobiren aldetik, zenbait alderdi politikoen aldetik egotea kontrako jarrera azkar bat. Gertatuko da, gerta daitekena, noski, baina
lehenengo fasean, naiz eta jarrera oso kontrakoa izan, eta Madrilen eztabaida politikoa oso tentso izatea eta krispazio giro batean, Espainol gobernuak mantendu zuen bere hurbilketaren politika eta graduen evoluzio politika eta aislamiento bukatzeko politika. Espero dugu, kasu honetan, berdin izatea. Horrela eskatzen du hemengo gizartea, hemengo instituzioak eta hemengo alderdi politiko eta sindikatuak, ez? Eta hemengo gizarteak eta eragileek eta sindikatuak eta alderdiek eskatzen dutenari buruz ari garela, orain behin kudeak eta hori, espetxe eskumen hori Jaurlaritzak bere gain hartu ondoren, asko hitz egin da orain arte, nolako espetxe eredua ezarri behartzen, azken asteetan, azken hilabeteetan, baina baita azken urteetan ere, aspalditik datorren gaia da, hau, orain unea iritsi da, asmoak badirudi bergizarteratzean oinarritutako sistema moderno eta gizatiar bat eratzean oinarrituta daudela. Ez dakizuen nola ikusten duzuen, hau benetan horren besteko aldaketa ekarriko duela uste duzuen edo? Bai, lehen esan dudan bezala, ondoko hilabetetan definitu behar da zemotako politika. Orain arte entzun duguna begionez ikusten dugu, baina politika publikoak ebaluatzen dira praktikan. Eta hortarako daude. Eta, bueno, ikusiko dugu nola aplikatzen den. Hala eta guzti ere, aplikatzea politika ardun bat, ez punitibista edo azten du, urruntzen dela punitibismoaren jarrera batetik eta presoaren bergizartaretzaren prozesua erdian kokatzen duena, gu hori beti biktimen eskubideak errespetatuz, gu begionez ikusten dugu. Ikusi behar dugu hori nola gauzatzen den, oraindik goizegi da jakiteko nola gauzatuko den, zeren oraindik Euskal Herriko kartzeletan dauden presoak Espainol gobernuaren politikaren eskutan daudela. Hala eta guztiz ere, eskumenak pasatzen dira, baina kartzeletako politika segituko da izaten Espainol gobernuaren eskutik. Orduan zentzu horretan ere, Espainol gobernuak izango du asko zer esateko, ez? Orduan ikusiko dugu oso garai garrantzitsu batean sartzen gera, guk esaten dugu bergizarteretzaren politika ondo aplikatzen baldin bada eta presoen gaia konpontzeko bidean jartzen baldin bada, izugarriko ekarpena egingo dugu bai normalizazioari eta bai bizikidetza demokratikoari gure herrian, ez? Oraintxe aipatu duzuen justu Espainiako gobernuaren esku geldituko dela oraindik politika hori ezartzea eta gogora ekarri dit nola Katalunia den orain arte eskumen hori izan duen erkidego bakarra eta urriaren bateko epaiketaren ondoren espetxeratutako presoen kasuan, naiz eta eskuduntza Kataluniak eduki, nola egon zen hor pauso bakoitza emateko borroka bat, Kataluniatik erabaki bat, Madrilera iritsian kontrakoa eman, halako joku bat, beraz, zailtasun horiek oraindik hortan jarraituko dutela espero dezakegu agian? Bai, guk espero dugu bitartean, gaur egun dagoen arazoa, Audientzia Nazionalean eta Fiskalian desaktibatzea, baina egia da, olako eszenatoki batetara goaz. Pentsa dezakegun Eusko Jaurlaritzak espetxeen kudeaketa izan ondoren eta hemengo zaintza taldeak edo zaintza juntak hemengo errealitatean oinarrituta planteatzen baldin baditu erabakiak eta zentzuzkoa da, izan daiteke orain jada gertatu dena, lehen aipatu dudana, preso batzuk zaintzako junten informe aho batez horren alde, permisoen alde eta bar, errekurtso jartzea, Madrilera joatea eta lehenengo zalatik eskubide hori kentzea. Hori bizi izan dugu Katalunian eta hori biziko dugu, hori espero dugu ezetz, baina gaurko datuen arabera horrelako eszenatokira goaz. Elementu ezberdina da, Eusko Jaurlaritzak izango du kartzelen kudeaketa eta berak definituko du politika bat, naiz eta gero kumplimientoa, kondenen kumplimientoa Madrilen eskutan beti egongo da. Hasieran aipatu duzu, badirudiela hilabeteko tartean ari direla egiten hurbiltze albiste berri hauek ematen edo, gaur jakin duguna bezalakoak. Dena den atzera begira jarrita hilabete batzuk ez, baina urte batzuk atzera begira jarrita mapa zeharo ezberdina da uneotan, duela urte batzuetakorekin alderatuta, euskal presoen egoerari dagokienean, bai estatu frantziarreko mapa eta baita estatu frantseseko mapa ere.
apal, mantxo, baina norabide zuzenean behintzat badoala dirudi. Optimista izate aldera behintzat. Bai, hor aldaketa nagusia izan da hiru aspektuetan, ez? Isolamenduarekin bukatzea, lehenengo gradu ia guztiak zirenak bigarren gradua edo hirugarren gradua izatea, gehienak bigarren graduan oraindik, eta hirugarren elementua hurbilketa, ez? Levante Galizian eta Katalunian, Levante Galizian eta Andaluzian ziren presoak hurbiltzea edo Euskal Herriko kartzeletarat edo kartzel inguruko kartzelei. Aldaketa nabarmena da, hor urratsak eman izan dira espetxe politikaren humanizazioan. Hori guztiz baikorra da, hor nire beti kasu hauetan nire pensamendua da gehien bat zenidei begira, zenideak ez egitea astero 1000 kilometro joan, 1000 kilometro etorri, eta horren inguruan egon diren istripuen inguruan 6 pertsona hil dira, 100 istripu, gure ustez hori izugarrizko urrats garrantzitsua da. Gainera, egia da, Sánchez presidenteak hori anuntziatu zuen justo etaren desoluzioaren ondoren, kanpoan egin zen ekitaldiaren ondoren, eta zensura mozioaren ondoren, gero gonzen, denok du uruan, hauteskundeko ziklo komplikatu bat, gero etorri zen COVID-a, baina hurbilketak esan dezakegun ja modu iraunkorran hasi ziren iazko ekainaren 18an, eta geroztik modu iraunkorra mantendu dute, eta esan dezakegun 12etan gehienak hurbilduak izan dira, ez? Eta hori eszenatoki berri bat jartzen du. Horrekin lotuta lehen aipatu duguna transferentziak eszenatoki berri batean gaude. Preso guztiak edo Euskal Herriko kartzeletan edo hurbil, preso gehienak bigarren graduan eta jada batzuk bigarren graduan, eta kartzelen kudeaketa eta politika penitenziario propio bat martxan jartzea Eusko Jaurlaritzaren eskutik, ez? Egoera behintzat, esan dezakegu normaltze bidean egon badagoela behintzat. Gus Hernan, Foro Sozialeko kidea, eskerrik asko gaur gurekin izateagatik, eta horren arte. Zuei konbidatzeagatik. Eta horren jarraian publizitateari egingo digu tarte bat, iragarki, eta berehala gatoz. Ez lasaitu eta zaindu zuen burua diote, eta egia da, baina badakigu geure burua zaintzearena ondotxo ikasita dugula. Ezaugarriren bat, ondo baino hobeto dakigula non dagoen onena, eta zer da onena? Zaintzen gaituztenak beso zabalik itxarotea eta eurekaz disfrutatzea. Ziur nago horrelakoetan ezkaituela inok irabazten. Ostegunetako pintxopotea, asteburuko kopak eta zuzeneko musika, jatekoak eta bazkalondoak, eta tabernan gureak itxaroten gagozan bitartean eskatzen diren errondak. Jada denok dakigu ostalaritzak ematen deuskon guztia. Gauza asko bizi izan ditugu honi eskerreta, duen garrantzia ez emoteko moduan. Horregaitik, orain geure burua beti bezain ondo zaintzen jarraitu behar dugu. Emonde euskuen dana, emoteko dugunaren erdia ere ez dala erakusteko. Bilbo, zaindu zaitez, zaindu gaitzazu, zaindu itzazu. Tituluak nahi dituzu. Ez izan monarkikoa, ez jo zertzuelara, ez dauka emeriturik. Ega first eta abar baian bai online jo. Baian bai online. Sistema de masa. Ikasten duzulako zeure kasa. Flipatxo! Kakingarria! Irakurri duzu? Ordu esan! Hau bai bifa du. Aragia, literal. Ze ona! Irizpidea duzulako, giroan zabiltzalako, berria. Zuk badakizulako. Esaten omen dute bilbotarrok dena ematen dugula geure hiriaren eta geure jendearen alde. Eta orain Bilboko komertzioak eta ostalaritzak geure babes osoa behar dute. Babestu zeure auzoko komertzioa eta ostalaritza. Bertokoak. Erosi, kontsumitu eta dibertitu Bilbon. Neskak badakigu nola egin. Lasaietako gela zelaira. Gaur bai.
Euskarriekin jokatu behar dugu, bale? Ixo, hemen nerea gaitza. Blokeatuta segi. Venga, aurrera! Eutxi! Eman egurra! Euskara, bihotzetik Espainetara. Amu antzeslana bueltan da. Oraingo honetan Hego Euskal Herrian hainbat ikuskizun eskainiko ditu irailaren 20an abiatuta. Hiru maitale, baina posiblea da jabetza, ohitura eta hezkuntza alde batera uztea. Nora joan gaitezke maitasunaren izenean? Galderek erantzuna dute amua ikuskizunean. Gaur goiz irtengo dira alabak ingelesetik. Ordu bete lehenago iritsi beharko dut aie jasotzera. Tartetxo lasai hau aprobetxatuko dut. Mugitzea eguneroko kontua da, eta zuk aukeratzen duzu nola. Euskadin, jasangarria, kalitatekoa, eta pertsona guztientzat eskuragarria den garraioaren alde egiten dugu. Egin bat mugikortasun jasangarriarekin. Eusko Jaurlaritza, Euskadi, auzolana. Urtebete baino gehiago daramazue guri eroi deitzen. Baina gauza bat jakin behar duzue, ez da horrela. Izan ere, askotan behea jotzen dugu, mundu guztiak bezala. Eroiak baino askoz gehiago zarete. Gizakiok gizatasunez jokatzeko boterea dugu. Eskerrik asko Osakidetzako profesionalei. Eskerrik asko gizatasunez jokatzeagatik. Eusko Jaurlaritza, Euskadi, auzolana. Birgiti, irgizki bit? Nizki? Tiblitikin, misidiz. Izindi? Txiliti! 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 Infinity duzunean, dini aldatzen da. Zatoz Euskaltelera osoa Infinityrekin eta eskuratu 500 megako internet. 2 mugikor linea giga mugagabeekin. Telebista eta Netflix hilean 29 euro bakarrik ordainduta. Eta gainera, tablet hau ere prezioaren barruan. Osoa Infinity, erabateko kalitatea eta aurrezpen infinitua. Ez lasaitu eta zaindu zuen burua diote. Eta egia da, baina badakigu geure burua zaintzearena ondotxo ikasita dugula. Ezaugarriren bat, ondo baino hobeto dakigula non dagoen onena. Eta zer da onena? Zaintzen gaituztenak beso zabalik itxarotea eta eurekaz disfrutatzea. Ziur nago horrelakoetan ez gaituela inok irabazten. Ostegunetako pintxopotea, asteburuko kopak eta zuzeneko musika, jatekoak eta bazkalondoak, eta tabernan gureak itxaroten gagozan bitartean eskatzen diren errondak. Jada denok dakigu ostalaritzak ematen deuskon guztia. Gauza asko bizi izan ditugu honi eskerreta, duen garrantzia ez emoteko moduan. Horregaitik, orain geure burua beti bezain ondo zaintzen jarraitu behar dugu. Emonde euskuen dana, emoteko dugunaren erdia ere ez dala erakusteko. Bilbo, zaindu zaitez, zaindu gaitzazu, zaindu itzazu. Kaixo guztioi berrez ere hementxe gara bueltan. Lehen ere hasieran aipatu dizuegu ostiral honetan hartuko duela bere gain Jaurlaritzak espetxeen gaineko eskuduntza horri. Horrek izan ditzakeen eraginei buruz gogo eta egiten jardun dugu eta jarraituko dugu eta oraintxe helduko diogu gainera gai horri, baina komeni da gogoratzea 52 urtetatik indarrean dagoen Gernikako estatutuak biltzen duela espetxeen kudeaketaren eskumen hori. 52 urte behin eta berriz negoziatzen, lege organiko baten atalak apurka betetzen joan daitezen. Baina beste egun batera gautzeko dugu autogobernuaren gaia, eta estatutuaren gaia eta espetxe eskumenaren transferentziaren gaian zentratuko gara gaurkoan. Espetxe kudeaketaren eskumena duen bigarren erkidegoa bihurtuko da Estatu Espainiarrean, Euskal Autonomia Erkidegoa Kataluniakoarekin batera. Eta behin espetxe eskumen hori eskuratuta, eskumen hori nola kudeatzea izango da, edo nola kudeatu izango da eztabaida. Zein izango den alegia Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan ezarriko den espetxe eredu hori. Zentzu horretan, Beatriz Artolazabal, Jaurlaritzaren berdintasun, justizia eta gizarte politiketarako sailburuak adierazi izan du, presoek bigarren aukera bat izan behar dutela eta espetxea hitzez hitz, kondenatuak beren ekintzen ardura hartzeko eta beren askatasuna eta gizarteratzea eta laneratzea prestatzen hasteko aukerak maximizatzeko modu bat dela. Basauriko espetxean izango da Artolazabal ostiral honetan eskumenen transferentzia hori irudikatzeko. Oposiziotik, Maialen Iriarte, EH Bilduren legebiltzarreko bozeramaileak Hamaika Telebistako gurean gaur saioan atzo bertan gogorarazi zuen
espetxeek bergizarteratzeko tresna bat izan behar dutela. Hortxe esaten zuen, Maialen Iriartek, esan bezala, bergizarteratzeko tresna bat izan behar zuela espetxe eredu horrek. Testuinguru honetan, lurralde bakoitzari erreparatuta, hori den justu, transferentzia honen gakoetako bat euskal presoen afera, uneotan 54 euskal preso daude Zaballa, Basauri eta Martuteneko espetxeetan. Espainiako espetxe erakundeak gaur bertan, jakinarazi duenez gainera, 7 gehiago ekarriko dituzte Euskal Autonomia Erkidegoko espetxeetara eta beste 2 Iruñeakora ere bai. Hala ere, Jaime Tapia, Jaurlaritzaren espetxe erakundeetarako aholkulariak atzo bertan adierazi zuen justizia leheneratzaileak, justizia restauratiboa deitzen zaionak, preso guztiei eragin behar diela, baita euskal presoei ere. Are gehiago azpimarratu zuen moduan eta dagoeneko desagertuta dagoenean. Eta solasaldiari egingo diogu tartea jarraian, egunero bezala, eta horretarako gaurkoan gurekin ditugu. Jon Nansa, arratsaldeon. Eta Eneko Ander Romero, arratsaldeon bioi. Arratsaldeon. Oraintxe aipatzen ari ginen gaia, eskumenen transferentziarena, eta zentzu batean ere horrek euskal presoen kasuan nola eragingo duen, baina maila orokorrago batean ere politika aldaketa bat ekar dezakela. Bai, horri igual, dimensio bat, baina baina osartzen da, ez da, bata da, nolabait, zorioneko autogobernua eta Espainiaren arteko harreman horiek ze nolako indar harremanetatik ere ekita dauden eta gai honetan bezala beste emat gaietan nola kudeatzen diren kontuak, eta bestea da, espetxe politikari buruz, Euskal Herrian egin dezakegun debatea, ez da, gizarte bezala edo herri bezala, ez. Eta bigarren hori, lehenengoa nahiko errexe batzeko dugu, segurazkin bai honetan, zen nahikoa osongo garela, ez da, baina bigarrenak potoloa da, oso potoloa da, azkenean espetxe batean, ez da, konzentratzen da, gizarte batek bere gain daukan violentzia guztia hor barruan dauden persona horien aurka esartzen da, ez da. Eta beraz, espetxe politika baten, uste dut, asko definitu dezakela herri baten baloreak zein didan, herri baten izaera zein dan, eta beraz, gaia dirudiena baina askoz sakonago izan daiteke, ez da. Askotan esaten da, ez? Herri bat nolakoa den ikusi nahi baldin bada, espetxeak nolakoa diren ikustea komeni izaten dela. Hori da. Eta ematen dago, gaur egun gutxienez, diskurtsiboki gutxienez, alderdi nagusiak ados daudela espetxe politika berri bat eraiki behar dela. Nola emango duten saltoa hitzetatik ekintzetara, hori desberdina da eta ikusten joan beharko gara, baina nire ustez, Euskal Herrian eta kasunetan EAen eredugarriak izan beharko ginateke neurri berriak eta berritzaileak garatzen. Hau da, seriotasunez eta efikaziaz ikusi da, eta hainbat adibide daude Europan zehar eta munduan zehar, nola espetxak beste gauza bat izan aldiren. Ez bakarrik zulo bat jendea hor itzalita edo hiltzapetuta egoteko. Nola ekarriko dugu hori geurera? Aukera oso polita eta oso interesgarria da. Tamalez ez dut uste gaur egun alderdi gehienen agendan dagoenik horrelako debate eraldatzaile bat. Zentzurretan agian, lehen aipatu duzun autogobernuaren gaira itzulita, lehentxeago hitz egin dugu, Agus Hernanekin, Kataluniako preso politikoen auzian ere, nola eskumena bai, Kataluniako generalitateak zuen, baina hala ere, nola bili behar izan zuten pauso bakoitza emateko borroketan, beraz, eskumena jasoarren ere, 52 urteren ondoren, oraindik ere, politika Madriletik finkatuko direla. Bai, eske hemen urte askotan saldu digute pelikula bat, ez? Gaur, Eneko Andu esan zuten nuen erratian, esaten berak 42 urte esan nire belaunaldikoa da. Eta berak ezagutu dela, estatutuak dituen adin berdina daukala berak, ez da? Eta gu beti ezagutu dugu pelikula berdina, ez? Eta saldu nahi izan dute, hori nolaiteko pakto baten ondorioa izan dela, eta Euskal Gizartearen borondateari erantzuten dion zerbait, eta horrelako bilateraltasun baten fantasia moduko bat edo saldu izan digute, ez degulako onartu nahi, edo ez degulako onartu nahi izan,
edo agian Eusko Gobernua kudeatu izan duten alderdiei ez zitzailako kemeni onartzea eta aitortzea, benetan harreman hori guztiz zera dela, ezta? Asimetrikoa dela eta burujabetza edo soberania nazionaletzen hori Espainiar estatuaren eskuetan dago. Orduan, hortik aurrera ez dago federalismorik, egia federalismoaren definizio ezberdinak egon daitezkeela, baina hor ez dago jatorrizko pakto konstituyente bat ez dago. Espainiar estatua eta Euskal Gizartean artean. Hori ez da existitzen eta hori ez dago, beraz, ulertzen den deszentralizazioa da, ez dakit, nolabateko kontzesio, eskuzabaltasunez egiten den zerbait, eta esentzu horretan, Espainian baitan ere ez dago inolako asmorik edo nahik eskumen horiek, nahiz eta zuk esan dezun legea izan, beraz, derrigortutak egon, horiek emateko, ez da. Ez dago borondaterik, ez da gobernuan teorian hori egitea errazen izango luken edo borondate gehien espero ahal izango genioken gobernu egonda ere. Nik uste bikako daudela. Alde batetik, azkenan hitz egiten ari gara, Espainiako gobernuak ez dituela bere legeak betetzen. 52 urte eta estatutua aprobatu zanetik ez da garatu. Eta ez garatzea ez du esan nahi hor geratu da gordeta. Ez esan nahi du lege organiko bat ez dutela bete. Hori esan nahi du. Hori alde batetik eta bestetik, aipatu duzu Kataluniaren kasua eta oso evidentea da zer nolako boterea daukaten Espainian botere faktikoek. Botere faktikoak hor daude eta eragiten ibiliko dira, bai politikagintzatik, baina bai judikaturatik. Eta hori etengabean ikusiko dugu euskal presoen kasuan. Seguru nago, Katalunian ikusi dugun bezala. Hala ere, eskumenaren aldaketak esperantza iturri bat ere izan beharko luke, ez dakit, hala ikustea naif xamarra ote den? Alde batetik aukerak irekitzen dira, bai, hori egia da, baina ezin dugu ahaztu botere faktiko horien aurrean eta indar harremana zein dan, finean. Orduan, bai, esperantza bai zor dezake, baina kontuan izan da hor jarraitu behar direla mobilizazioetan, benetan herri honen edo gizalte honen parte batek nahi badu aldaketa bat egotea. Bai, duzet, Euskal Gizartea askutze egiten da, ez? Baina horrela Euskal Gizartean badaude konsenso batzuk, oso anitzak izan da, eta bada autogobernu handiagoa nahi dugula, gizarte bezala, eta hor konsensua dagoz. Baina autogobernu handiagoa izateak ez da gradu kontu bat bakarrik, ez da eskumen gehiago kontu bat bakarrik. Hor aldaketa kualitatibo bat ere badago. Eta badago percepzio orokortu bat, nahiz eta orain modan jartzen ari diren, esate, eski autogobernuaren gaia ez da importanta. Nik uste dut autogobernuaren gaia eta esan beharra daukat dela gaia. Osa, gaia maiuskulaz eta gure politika azkeneko 40 urtetan minimoki arrastu duena hasi eta buka, ezta? Eta beraz, konsenso hori badaukagu, eta badaukagu hori kualitatiboki aldatzeko. Indar harremana, karo, hemen EAJak proposatzen du bide legalista posibilista bat. Ezta? Nik uste politika dagoela posiblea ez dena posibleago egiteko, ezta? Edo gauza berriak egin ezateko lan. Logika baldin bada, bukatzen dut, logika baldin bada, abia puntu legalista bat, orduan bai, orduan 1829 joango gera, orduan ikusiko dugu zer dakarren konstituzioak eta horretatik nola eraiki dezakegun beste zerbait. Bueno, hori zilegi izan daiteke bide horretatik, baina hemen kontua da nola aldatzen dugun logika kualitatiboa, eta hori aldatzeko bidea da politika. Eta politika barruan sartu daiteke mobilizazioa eta sartu daiteke ere herri honetako ordezkari politiko nagusiek, gizarteak ere noski, bestela Mario Zubiagak zerbait esango dit, baina ordezkari politiko nagusiek indar bat hartzea eta ez abiatzea partidua galduta bagenu bezala. Guazen onartzera hemen nahiko genukeena, guazen konsensu bat egitea, guazen indarra hartzera, eta guazen logika hori aldatzen saiatzera. Zeren bestela pasako dira beste 42 urte, eneko Anduezaketanik 85 urte beteko ditugu, eta jarraituko dugu berdin. Eneko? Bai, esan duzu, autogobernua gaia da, baina autogobernu efektiboa da gaia, nik uste. Hau da, zen buru jabetza dekogun edo ez dekogun. Ez da bakarrik, askotan emoten du, esatea buru jabetzaren gaia ez da gai nagusia, igual, estatuto berriaren inguruko debate hori
ez da debate nagusia. Zergatik, ikusten dugu zer gertatu den azkenengo estatutorekin. Beste bat aprobatuko dugu, ganera ez da gizarte honen gehiengoak dituen maksimoak, baizik eta izango da, zuk esan dakoa, posibilista beste 40 urtez bete barik egoteko, ez dauka zentzu handirik, eta nik uste zentzu horretan gizartean edo gizarteren parte handi baten autogobernuan eta burujabetzaren auzian bai saltu kualitatiboak nahi ditu, baina ez da nahiko prest horrelako debate legalista, tekniko gainera askotan eta utzetan saltzera. Marka da, zen justu eskumen bat duela 42 urte jasoa behar lukeena jaso eta horren arira hastea esaten autogobernuaren akatsak edo gabezian nun dauden, jasotakoan ere ezin delako, ez? Bai, kontua da, sortu dela Espainian lehiotxo bat, Espainiako politikan, lehiotxo hori bi elementuk osatzen dute, bat da paradoxikoki ultraeskoinaren igoera, eta horrek aukera batzuk irikitzen ditu, eta bestea da, kasu honetan, PSOE gandik ezkerretara gondaiteken indar politiko bat, sartu dela Espainiako gobernuan, ezta? Horban, hoiekin nolabaiteko esperantza moduko bat edo zabaldu da, EAJaren barnean ere, esateko, zerbait egin dezakigu, orain sartu gaitezke lehen posibletziren gauza batzuk egitera, eta 0,1 aurreratzen badugu, bikain. Eta nik esaten dut, 0,1 aurreratzea, 0 aurreratzea baina hobea izango da, beti, eta uste horretan guztio gaudela, nik eskatzen dauena, ez da 1829 joatea, da 2029 ez joatea, eta hori egin behar dugu, batak ez duela zertan besteak kendu, baina besterako ez dut ikusten inolako asmorik, egia da gizartean momentu honetan, eta horrekin bukatzen, zora beste fantasia bat, eta da, esaten da, orain ez dago pulsio nazionalik burujabetzaren alde. Eta hemendik 5 eta 10 urtera berriz baldin badator zer? Zer eskeneko dugu gizarte horri? Beste pakto bat onartuko ez duena? Zeren 2014an gure esku dago antolatu zen mobilizazio bat erraldoia izan zana, eta momentu hartan burujabetzaren aldeko jarrera maksimotara iritsi zen. Orain jetxi eginda, baina berriz igo daiteke. Jon? Eneko barkatu? Bai, ni kontu aipatu dituzuen gauzekin. Estatutu honek ditu ni baino urte desente nahikotxo, gehiago, esan nahi dut. Bai, sumatzen genuen. Bai, eta zentzu horretan, askotan nire buruare galdetzen diot, zer eraman aldu gizarte honek, zer eraman aldu Madrilera, zer eramango du. Dekogun estatutu bardina, antzekoa, hobeagoa izango da, onartuko lukete gaur egun, oindala 40 urte onartutakoa, ezin diogu ez dizkegu trampak egin gure buruari, egoera lehen baino txarragoa da, itzinez aurrean dekogun gure solaskidekin. Zer emango dugu, beste bat haiek onartzeko, imaginatu irikitzen dela aukera hori Madrilen onartzeko eta beste 40 urtez ez betetzeko. Hori da nahi duguna, eta gero beste kontu bat. Ni gaztean az, baina bai gogoratzen dute Zapaterorekin gertatutakoa, eta Zapaterorekin ere ze ilusioak ireki ziren, eta nola eskuduntza batzuk negoziatu zituen Eusko Alderdi Jeltzaleak, Patxi López lehendakaria izan arren, ziklikoa emoten da gure historia, ezta? Bai, Zapaterorekin negoziatu zuen EAJak eta negoziatu zuen ezker abertzaleak eta kere, ez da, momentu batean. Baina emoten du, alderdi sozialista dagoen bakoitzan, pentsatzen dugu, zer aldatu da Espainian. Orain, indar alemanak EAN edo Euskal Herrian eta indar alemanak Espainian oso desberdinak dira. Pentsatzen dugu, behitu, orain aukera dago. Eta gero beti aurkitzen dugu, gauza berak, gizarte moduan dinot, Gero beti aurkitzen da, alderdi sozialista prest dagoela pausu batzuk emotera, bai pausu horiek muga bat daukate. Eta segurenik hori ere Euskadiko alderdi jeltzale, Euskadiko alderdi sozialistan, Kataluniako alderdi sozialistan bere garaian, igual ere, nolabiteko aserreak sortzen zituela. Nire duda da, ea gaur egun jarrera horiek aserre hori sortzen dituen ala ez. Nik keska bat egin egitzen ez, eta Andoni Ortuzarrek askotan esaten du, eta nire ados nago berarekin ez da, egin behar dela akordio estatutario bat,
bi belaunaldirentzat, ez? Eta orain esaten ari garen hori alegia, benetan planteatzen ari den horrek balioko du bi belaunalditarako? Osea, benetan pentsatu dezakegu horrek balioko duela, agian zintzagoak izan behar dut, esan behar dut, begira, ez dugu akordio bat lortuko bi belaunalditarako, guazen egitea akordio bat 5-10 urtetarako. Atzera begira jarri ezkero, bi belaunaldi irudikatzen jarrita orduan lortutakoak zaila ia ezinezkoa dirudik gaur egongo errealitatean enkajatzeak, beraz, bi belaunaldiren hori ados egongo zara, baina niri zaila behintzat iruditzen zait, baita oraingoa bezalako gobernuekin Madrilen horrek errazten duela aipatu dugu. Eren justu Madril aldera begira jarriko gara jarraian, Madrilgo aurrekontuak, gobernu espainiarraren aurrekontuak, onartu behar baititu, onartu bidean jarri, oraindik behintzat behar baititu, gobernu espainiarrak horretarako hainbat alderdiren babesa beharko du, tartean izango dira Euskal Alderdiak ere, bai EAJ eta baita EH Bildu ere, eta negoziaketen bideari ekin beharko diote, baina gobernu espainiarretik optimistak bentzat, badira Maria Jesus Montero ministroak esan du, abendurako onartuko dituztela. Eta gaiari buruz hitz egiteko, gurekin dugu, pantailaren bestaldean Iñigo Aduriz, Madrildik, arratsaldeon Iñigo. Arratsaldeon, ongi etorri, berriz ere gakoak saiora, aurtengo honetan ere. Eskerrik asko zuei, beti bezala. Helduko diogu gaiari, kongresuan negoziaketen inguruan asko hitz egiten da azken aldian, baina negoziaketak berak ez dakit asko egiten ari diren, egia esan. Bueno, normalean gobernuaren bazkide izan diren alderdiek esaten dute ez dagoela negoziaziorik, momentuz ez dagoela hori, eta negoziazio hori ez dela burutu, momentuz. Gauza da hori ez, Montero ministrak esan duela urtea bukatu baino lehen aurrekontuen proiektu hori abian jarriko dutela, baina momentuz ez daukatela babes hori, ez? Eta bueno, hitz egiten zenuten eskumenen inguruan, eta nik uste dut euskal taldeek, bueno, egia da gobernuak egintzat ematen dituela babes horiek, bai EAJ eta bai EH Bilduren babes hori, baina, bueno, bi talde horiek mahai gainean jarriko dituztela, komentatzen zen dituzten eskumen horiek, baina batez ere kritika sozialak, ez? Bueno, bai bilduko bozeramaileak eta baita eskerra edo EAJ alderdietako bozeramaileek esaten dute konpromezuak betetzeko momentua dela, orain dela 2 urte koalizio gobernuak hartu zituen konpromezu horiek betetzeko momentua dela, eta konpromezu horien barnean sartu dezakegu Mozal legearen derogazioa, Rajoyren lana reformaren derogazioa, pentsiodunen eskubideak bermatzearena, baita ere hizkuntza eskubideak, hor dago ikusentzuneko legeo eta beste alor batzuk, eta baita ere eskumen horiek. Aipatu duzu, zeuk badiruela egintzat jotzen dutela gobernutik, gainontzeko alderdi hori edenek babesa eskainiko dietela, besteak beste gobernu bat baino nahiago luketelako alderdi horiek, PSOE eta Podemosen gobernu bat, baina badirudi batzuetan astu egiten zaiola gobernu espainiarrari, besteek ura bezain beste behar dituela ark alderdi hauek ere, alderantzizkoa ere badela norabidea. Bai, askotan badirudi hori ez, azten duela zein den bere pixua, parlamentuan daukan pixu hori ez. Ze azken finean, bueno, 120 eserleku ditu, eta azkenean babesak behar ditu, bai bere legeak eta baita batez ere aurrekontuak aurrera atera izateko, ez? Eta nik uste dut, azkeneko asteetan, bai ezkerratik, bai ezkerratik, baita EAJ-tik ere, hori leporatu diotela, ez? Egintzat ematea, eta, bueno, lehenko egunean Rufianek esaten zuen, berak ikusten zuela gobernua oso lasai, ez? Baita ere, EH Bilduko ordezkari Mertxe Aizpuruak ere, dutela gobernua oso lasai, eta ez dutela gogoratzen, beraien beharra daukala, ez? Ez dakit, PSOEko alderdi hori, gobernuko PSOEko alde hori, ari den pentsatzen beste mozatako aliantza batzuetan,
baina nik uste momentu honetan, bai alderdi soberanistak eta baita ezkerreko alderdi independentistak behar dituela legeak aurrera ateratzeko, ez? Eta azkeneko asteetan ikusi da kongresuan, Gauza da hori, bazkide deitzen ditugun hauek, eskatzen dutela konpromezuak betetzea, ez? Eta badirudi hor arazoak daudela baita gobernu beran, ez? Etxe bizitza legearen inguruan hor jarraitzen du eztabaida, kontseiluan, eta etxe bizitza lege hau baita ere izan zen bazkide hauekin hartutako konpromezuetako bat, ez? Lehen aipatu ditugunak bezala, Eta Madrid aldetik ari zarela aprobetxatuta, eta konexioa amaitu aurretik, aipatuko dugu baita gaur kongresuan bertan, Casadok hitzartzea izan du, Casadok ere, eta hainbat gairen artean besteak beste, halako katramila batean batu edo bildu ditu, eta Gali eta Puigdemont. Bai, horrelako naste gorrazta bat izan da, ez? Badirudi Casadok ohituta horrelako gauzak egitea zen, ofizialki bere galdera zen presidenteak Espainiarako proiektu bat edo ez. Baina hitz hartu duenean, askotan PP-ko duenek esaten dute oso ondo improvisatzen duela, baina gaur ikusi dugu nola nahastu dituen esaldi batean, galdetu dio Pedro Sánchez ea beraren Gali kasuaren X gizona. Bestalde, esan dio, marlaskari ordaintzen diola, etako presoak hurbiltzeko. Eta bestalde, presioa sartu dezan, Puigdemont ekarri ezaten, estatura ekarri ezaten. Eta bere interbentzio horretan, ikusten ditugu askotan PP-ko buruzagi honek dituen kontraesanak, ez? Alde batetik esaten du, ez duela botere judizialaren kontseilu orokorra berrituko justiziaren independentziaren alde dagoelako, baina bestalde gobernuari eskatzen dio, justiziari presioa sartzeko Puigdemont Espainiaratu dezaten, ez? Eta, kontraesan horietan dago Pablo Casado, eta nik uste kontra esan horiek, bere konbentzio horretan ez duela asko. Aurrera gara hitz egingo dugu zurekin konbentzio ibiltari horri buruz, oraindik luzatuko baita egun batzuetan. Baina baduriz, eskerrik asko gaur gurekin izateagatik. Eskerrik asko zuei. Hortxe Iñigo aipatu dugu nola dagoen egoera Madril aldean, Casadoren sartu gabe, negoziaketen gaiari helduko diogu, aipatzen genuena ez, gobernuak badirudiela uste duela besteek bere beharra dutenez bai ala bai babestuko dutela, baina azten zaio, berak ere beste alderdi horien beharra berdin duela. Gehiago, ez da? Gehiena bera, okaz. Nik uste oso interesgarria dela Euskal Alderdiak egiten ari lana Madrilen, ez? Zehazki Euskal Herria Bilduren kasuan, iruditzen zait oso positiba. Iruditzen zait, Euskal Herria Bilduk, Euskal Herriak baino gehiago daukala irabazteko Euskal Herria Bilduk berak alderdi moduan, ez? Eta aukera aprobetxatzen ari dela, bai egiten ari den akordioen inguruan, lehenko egunean, uste igandean entzuten genuela Yolanda Díaz laneko ministro esaten lan erreforma bertan bera utziko zuetela bai ala bai, ikusi barka hori betetzen duten edo ez, baina hori esatea eta hori EH Bildurekin egindako akordio baten ondorio izateak, horrek EH Bilduri sinesgarritasun handi ematen dio. Denok dakigu gobernua berortzea etzaiola komeni inori, bai, komeni zaionari, beraz, sustengatu eta eutxe egingo dutela, baina bai uste dut, bai Euskal Herria Bilduren kasuan adibidez, iritsi dela unea ere, esateko Sánchezik, inkesta dauden moduan, elkarren arteko harremanaren emaitzak hauek izan dira, guazen pixka bat, zailago jartzera. Uste, lehenengo aldian oso interesgarra izan zela EH Bilduk pauso hori ematea, mundu guztia harritu zuelako eta lortu zuelako agenda politikoa markatzea, orain nik uste egoera aldatu dela eta EH Bilduk pixka zaildu beharko liokela Sánchezi. Enekon?
Bai, barriz alderdi sozialistaren esperantza, ezta? Hau, errepiratuko dut, ziklikoa da. Eta tartean zer egiten du alderdi sozialista? Ez da asko mugitzen. Ez dakigu oso ondo, beldurra dan, asko mugitzen dan, eta Europatik zehose etorriko dan, edo eskuma edo alderdi popularra eta Vox igoko diren, orduan ez dakigu horregatik dan, edo ez dakigu autoideologiko bat dan. Eta alderdi sozialistaren baitan existitzen diren sozioliberal horiek, Nadia Calviño buru kasunetan gobernuan, benetan pisu handia daukatela, Abalosek izan zuen bezala aurreko gobernuan. Baina, egoera aukera asko ditu gitzienez eskerretik eta periferiako lurraldei begira. Zen matematikak daudenak dira. Zer ingo du alderdi sozialista? Deituko ditu hauteskundeak? Joango da orain Ciudadanosekin? Ezin du egin. Eta beste alderdiek, H. Bildu kasu, beldura horrekin bizi direla emoten du edo gitzinez, lehenengo estrategia horretan, aurrekontuen estrategian, bai, interesgarria izan zen, pausu hori eman zuelako, eta benetan agenda markatu zuelako, eta erdigunean kokatu zelako, baina ere ematen du, beldurra hori existitzen dela. Ea ez duen beste batzuekin joango, eta ea ez duen hauteskundeak ez dituen hauteskundeak dituko. Dakigunean hori ez dela gertatuko. Gitzienez, epe laburrean. Eta hori gertatzen bada, hona etorriko naz, eta mea kulpa bat ebotako dut, baina ez du emoten. Hor, eneko izaten zuen PSOE eta ideologia, ez? Eta, PSOE eta ideologiaren arteko harremana oso aldakorra dela, oso suave esateagatik, eta, PSOEren ideologia marxista da, baina ez zerarena, ez da? Printzipioak aldatzen zituen Marxarrena, ez da? PSOEk egingo du, guztiaren gainetik bere buruari komeni zaiona eta egin behar duena, baina indar faktikoak aipatu dituz, horran, PSOEren gobernuan sozioliberalak daude, noski, sozioliberalak ematen zaie, emamartzaien tokia, batetik baretu eta lasaitu behar direlako hor dauden hainbat indar ekonomiko, bai Europa mailakoak, Europar Batasuna mailakoak, baina baita Espainia barrenkoak ere, eta horreka oso delikatu bat egin behar duen gobernua delako. Periferian, momentuz periferia garen nok egin behar duguna da, justo kontrapeso hori, indar hori, hain zuzen ere, ez errazteko hor dauden horiek irabazte edo balantza alde horretara jotzea, eta horregongo da horreka. Pena ematen du egia da mobilizazio eta batasuna handiagoa ez izatea Katalunian eta Euskal Herrian, ze horrek emaitza hobeak emango lituzken, ere ustez. Hortik zijoan horrengo gai planteamentua, ze Euskal Alderdi buruz ari gara, baina Kataluniako alderdiak ere behar ditu, eta azken astean gertatu direnekin, Puigdemonten atxiloketaren harira eta batez ere, bazirudien eragina izan dezakeela, elkarrizketa mailan, oraindik elkarrizketa bakarrik baita, ez negoziaketa maila askotan esaten dugun arren, eta alderdi katalanekin ere, eskerrarekin agian errazago, baina Juntsekin eta kostako zaio. Katalunian gertatzen dana, Euskal Herriko ikuspuntu kuadrikula eta esango dut kristau honetatik, kaos bat emoten du. Katalunian gertatzen da, Katalunian kriston aukera izan dute, kriston aukerak dituzte oraindik ere. Ezin dugu ahaztu sortu dutela kriston mugimendu sozial bat burujabetzaren alde, eta hori oraindik ez ditzen da, baina ezin dira ados jarri. Ezin dira ados jarri momentu honetan. Ze interesak hain desberdinak dira. Eta ez bakarrik interesak, nola ikusten duten eta nola ulertzen duten prozesua bera hain desberdina da, horrek kriston oztopoa dela batasun bat lortzeko Katalunian bertan. Eta alderdi batzuk Euskal Herritik etzaten dute, Kataluniarekin koordinatu behar gara. Baina haiek ez dira koordinatu haien artean. Eta orduan, naipe guztiak ez dute bat egiten, eta pieza guztiak barkatu ez dute bat egiten, eta hor, arazo bat dekogu, precisamente, kontrapisu hori egiteko.
Ze Kataluniako alderdi batzuk oso zilegia danez pentsatzen dute kontrapisu hori ez dala egingo parlamentoan, ez dala egingo aurrekontuekin. Egingo dala beste modu batzuetan, egingo dala kaosarekin mehatzatzen, egingo dala gobernua jausten usten, egingo dala beste modu batzuetan. Eta hor, deskonpasamendu handia dago. Eta gobernuak badaki, Espainiako gobernuak badaki deskonpasamendu hori dagoela, eta horretara jolasten du lasai asko. Eta oso eroso da jolas horretan emoten du. Baina horreneko gauza bada, Kataluniako ez, baina Euskal Herrian 23 ordezkari ditu kongresuan, eta 23-etatik 18 gobernua babesten dute, ezta? Nik faltan sumatzen dut 18 horien arteko batasuna handiagoa gai batzuetan. Seguro, desberdintasun ideologikoak daude, eta eskerrak. Eskerrak EH Bildu eta EAJ ez diren gauza bera, eta Elkarrekin Podemos ez den gauza bera, eta berdina Junts, KUP eta Eskerra Republikanaren artean. Nik dena den uste dut, kaso horretan egia desberdintasunak badaudela, eta batez ere interese dagozkienak, interes oso individualei dagozkienak, uste dut Eskerraren aldetik, eta Juntsen aldetik ere, ezta? Ez duk aipatu ezulen, ez dela negoziazioa dela elkarrizketa, ez dakit elkarrizketara iristen den ere, ez mai batean eseritzen ziren eta esaten dizut. Bueno, guazen elkarrizketa bat egitera, baina nik jarriko ditut gaiak eta puntuak, eta zuk ezin dezu ekarri maionetara hau, jende hau, ezin dezu ekarri gai hau eta ezin dezu egin. Dena den, uste dut, Eskerra obligatuta dagoela mai horretan egotera, obligatuta dagoela, eta gainera, iruditzen zait, mai horretan egotek ikusiko dugu, ebatzi behar da, zendan estrategia egokiena, baina iruditzen zait, Puigdemont oso balidua dela komunikazio mailan, genio bat iruditzen zait, zentzu horretan, eta gainera, da garaipena lortzen dituen bakarra, ez da aurkariaren akatsengatik izan, baina oso ondo aprobetxatzen dituena, baina nik esango nuke, eta ez daukat garbi, baina esango nuke Kataluniar gizartearen aurrean, kasu honetan eta mai honen inguruan, Eskerra partida irabazten ari dela pertzepzio dagokiona, ze oso zaila da defenditzea beste pozizioa. Naiz eta arrazoia eduki, naiz eta egia izan mai horrek ez duela ezer ekarriko, iruditzen zait saiatzearena, esaten da, nik hemen egongo naiz, naiz eta aurrean pareta bat eduki, iruditzen zait hango gizarte ez kristaua, ez dakit zer izango dan. Bueno, guia sekularizatu ginean azpaile. Sinismen eta mailen jardunetan. Bueno, bai, hori da. Hor, beberrek esaten zuen, gizarte katoliko bazela, baina balore protestanteak ere bazeudela, beraz ez dakit. Jarraituko genuke, luz eta zabal jarraitu gaitezakegu gai honekin, baina gaiz aldatuko dugu, eta kasu honetan, Tubacexi begira jarriko garaze, hasiera batean, bazirudien ordu kontua ere izan zitekeela, zuzendaritzaren eta langileen ordezkarien artean, aurre akordio hori sinatzea, ala filtratu zen atzo, Jaurlaritzatik egin zen filtraketa hori, baina langileen ordezkaria gaur ohartarazi dute hori oraindik adostu eta sinatu gabe dagoela, eta aintzat hartzeko da Jaurlaritza izan dela azken asteotan, zuzendaritzaren eta langileen artean negoziatzen lagundu duena bitartekari lanetan jardun duena. Eta honi buruz hitz egiteko gurekin dugu Ixone Erretes albizua, labeko kidea, Tubacexeko kidea. Arratsaldeon, Ixone? Arratsaldeon, bai. Tira, aipatzen nuena, atzo sortu zen edo atzo egin zuen eztanda albisteak, eta gaurko balazta edo izan da aurre akordio horiek adostu ere egin gabe dagoela. Bueno, bai, gu gaur goizean enteratu gara, Bilbora egin doa zemani batetara, eta albisteak eztanda egin du prentxan. Egia da, aste honetan Eusko Jaurlaritzari bidali zaiola zerrenda bat, jakiteko zehazki zeintzu diren bolondresak enpresatik aldein nahi dutenak, eta zeintzuk itzuli nahi dutenak, hasiera batean bolondresak zirena, baina beti ere mehatxupean hartu zutenean erabaki hori. Eta zerrenda hori aurkeztu zaio Eusko Jaurlaritzari, eta gaur prentxan enteratu gara aurre akordio bat zegoela, baina ez dago ezer sinatuta, eta bihar dago bilera bat Eusko Jaurlaritzarekin eta zuzendaritzekin. Ulertze aldera, hemen gaizki ulertua, baldin eta gaizki ulertua izan baldin bada, da zerrenda hori egintzat, jotzat eman duela dagoeneko Jaurlaritzak, eta hortik etorri dela filtrazioa, nahiz eta oraindik ezer adostu gabe egon. Hori enpresa batzordeak erabaki zuen hartzearena edo kuantifikatzearena zein zen lankide kopuru hori, eta Eusko Jaurlaritzari aurkeztearena
arazo bat izan ziteke atal hori ez dakit jarraipen matematera edo ez dakit zelen azaldu. Zerrenda horrekin nahi genuena zen berriro elkarrizketak sortu. Bertzuen alegia, amaierako puntu gisa bezala ulertua izan dela agian. Bai, bueno, labek hasiera batetik bai ulertzen zuela Eusko Jaurlaritzarekin mantentzen genituen elkarrizketa horiek izan zitezkela abia puntu bat, ez du enpresa batzorde guztiak horrela ulertzen zuen hori bukaera bat zela edo onartzen zen edo ez zen onartzen, eta ondoren etorri zen enpresaren, ez dakiz zelan esan, arkatza sartu zuen eta Eusko Jaurlaritzak egindako proposamen horri gauza gehiago gehitu zizkion. Jonde, otsailazkeroztik zaudete zuek greban, luze doan greba da, lehen egunak kontatzen genituen, eta gauneko hilabeteak kontatu ditzakegu lasai asko, bide luzea eta gogorra orain artekoa? Bai, ez da erreza izan, ez da erreza izaten ari, azkenean egun asko dira, luze egiten da, baina, bueno, egia da, ez genuela uste onaino ere iritsiko gintezkenik, eta hemen gaude, eta orain langileak indartsu daude. Aipatu duzu bihar dela bilera, agian ez du zentzu askorik izango aurreikuspenak egiten jartzeak, baina ze esperantzarekin doaz langileak edo langileen ordezkaria biharko bilera horretara, batez ere, orain gertatu den guzti honekin? Zehazki ez dakigu, egia da, puntu batzuk lotu ditugula batzorde barruan, baina badaude beste alderdi batzuetan ados ez gaudenak. Esan dizuegu, guretzat abia puntua zela, ez amaierako puntu bat, eta adibidez, esan beharra dago, bihar akordio bat edo aurre akordio bat planteatzen baldin bada, esan behar da, enpresa ez dela bere nahiarekin, ez duela bere nahia bete, ez? Azkenean kaleratuak nahi zituen, eta jende konkretu bat kaleratu nahi zuen, eta hori bertan bera geratuko litzateke. Guretzat, labentzat ez da nahikoa, badaude beste alderdi batzuk zehaztu beharko liratezkenak, baina bueno. Ea zer ematen duen biharko bilera horrek eta kontatuko dugu hemen, bileratik irteten den hori. Ixon Arreteaz, eskerrik asko, gurekin izateagatik. Eskerrik asko zuei. Tira hortxe, Tubacexeko langileen egoera, luze doan greba bat, agian amaierara iristen ari daitekena. Nik kontu oso argi bat esan nahiko nuke puntu honetan. Eusko Jaurlaritzaren bitartekaritza lana, bitartekaria izateko bien artean egon behar zara. Eta Eusko Jaurlaritzaren jarrera oso argia izan da, grebarekin, greba amaitzea. Normala da, mundu guztiak nahi du greba amaitzea langilentzat, ez da gauza eroso bat grebara jutea. Ez duzu kobratzen, presioa dekozu, ez dakizu zer gertatuko den zure lan postuarekin, baina greba amaitze horrekin, Eusko Jaurlaritzak egin dauena da, enpresarekin lerrokatu behin eta berriz. Gaurko filtrazioa adibide bat izan da, beste improvisazio baten adibidea, baina ez da larriena. Larriena da, sekulako aurrekariak sortzen ari direla, epaile batek esaten du enpresak hartutako erabakiak ilegalak direla, eta dena den Eusko Jaurlaritzak egiten du bitartekariarena enpresaren alde. Kezkagarria da oso. Ganera dakigunean, herri honetan etorriko direla horrelako, egon direla daude eta etorriko dira horrelako beste hainbat. Zein da mesua, Eusko Jaurlaritzaren mesua langileentzat? Hori kezkagarria da nire ustez. Hori da liberalismoa. Oso garbi esplikatuta eta oso modu ez zuzenean esan da. Alegia, herritar guztiak ordezkatzen dituen instituzio bat, jartzea, kasu honetan, klase sozial baten mesedetan, eta ez interes publiko orokor baten mesedetan. Ez da, hori ikusi genuen oso ondo pandemia zehar, eta asko salatzen saiatu ginen, eta horren bitartekaritza, ja konzeptu bezala ere, hor bitartekaritza izan barko lukaina, zeinen alde. Esan nahi dut, dialogo sozial hori, gizarteko dialogo hori eman behar da
langile eta enpresarien artean, noski beti akordio batean amaitu behar duena, normalean akordioa bakegun horren aldekoa izaten den, baina ematen du botere publikoek horrez daukatela inongo eskumenik eta zer esateko. Eta kontrara ere, langileek badaukate sarbidea botere politikora, ze hori da beste galdera bat, hori da beste galdera, eta hor interpelatu behar dira arko politiko osoko alderdi guztiak. Zema langile daude parlamentuetan? Zema langile daude alkatetzetan? Zema langile direnak benetan? Zema daude zeren ordezkaritza krisi bat ere badago langileen aldetik, eta nik kezkatzen hauena da politikak ez badio erantzuten behar hauei, langileak beraiek dira politikatik urruntzen ari direnak azkeneko 52 urte jarri dugu lehen zera, jarraituko du referentzia berdinarekin hamarkadetan, eta gero hortik oso gauza arriskutsuak etortzen dira. Beraz, politika liberalak egitea, neoliberalak nahi baduzu ditu, hain zuzen ere, ondorio hauek ekartzen dituzte. Eta azkenean dago, kokatzeko dago, dekalaje bat ere, inkluso legeak aurrerakoiagoak dira, legeak berak aurrerakoiagoak dira, ondoren egiten diren politikak baino, eta alderantziz izan beharko luke. Politika joan beharko luke legearen aurretik hori aldatu da den, ezta? Bai. Herri honetan, eta katolizismoa bueltatuz, asko gustatzen zaidan gaia, esplikatu behar duzu zergatik. Humanismoaren baloreak asko aldarrikatu egin dira azken urteetan, azken hamarkadetan, eta nik uste betidanik. Eta ikusten dugu nola kasu honetan jartzen diren interes abstraktuak esango dut, ez dira abstraktuak, interes zehatzak dira. Interes abstraktu batzuk, lehiakortasuna, sektore baten aurrera egitea, baina, sobre todo, lehiakortasunaren kontzeptua jartzen da mai gainean, baina lehiakorrak izan behar gara. Bai, eta langileen bizitzarekin zer egingo dugu. Zer egingo dugu haiekin, haien familiekin, haien bizi proiektuekin, eta eskualde oso baten zer ezin dugu ahaztu, zer esan nahi duen Tubacexek eskualde osoan. Eskualde oso baten etorkizunean. Ez da barria, ikusi genuen ezkerraldean zer gertatu zen, ni jaio baino lehen. Ikusi genuen, eta badakigu gaur egun EAN eta Euskal Herrian pobrezia eta handienak non batzen diren. Badakigu dala Bilbon, badakigu dala ezkerraldean. Eta hau edatzen ari gara beste eskualde batzuetara, baina lehiakortasuna. Baina kompetentzian sinestu behar dugu, eta Europatik etorriko da ez dakigu zer. Horregatik katolizismoa. Ez dakigu zer hori etorriko dalako. Dogmei buruz eztabaidatzen hastear gaude dagoeneko, baina hementxe moztu beharko dugu. Galetu behar bere eskema horretan, Europar Batasuna zerua edo infernua esango litzateke. Vatikanoa izango bakoitzaren iritzia. Hementxe utziko dugu gaurkoa, Neko Ander Romero, Jonan Sa, eskerrik asko, gurekin izateagatik. Eta ikusleok, onen arte, gaurkoa gubi harritzuliko gara, egunero bezala, iluntzeko 9:00 laurden gutxiagotan, egunak emandakoren gakoak zuei helarazteko hemen Hamaika Telebistan. Bihar arte eta ondo izan.